Kaixo lagunok, Euskal Herriko lanzentroetan egoera larria da benetan, baita zerbitzu publikoetako lanzentroetan ere. Horregatik, lab sindikatotik, salaketa hauek egin nahi ditugu. Lehenik eta behin, jakin badakigu zerbitzu publikoetako langile askok bereien etxeetan daudela. Hala ere, nabaria da, esentzialak ez diren edo oinarrizkoak ez diren zerbitzuetan langile asko daudela oraindik, batez ere udaletan. Ikusi besterik ez daukagu Gasteizen edo Bilbon alkateek izan duten jarrera erabat salagarria izan dena. Bestetik, gizarte ekimeneko ikastetxe batzuetan ERTEak eskatu dituztela jakin izan dugu. Guretzat, jarrera erabat salagarria da, diru publikoz finantzatzen diren ikastetxe hauek langileen eskubideak murriztearena. Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu ERTE hauek ez ahalbideratzea. Eta azkenik, ikusten ari gera osasungintza eta zaintzako langileen artean kutsadura maila ikaragarri ez dela. Batez ere, azpimarratu nahi dugu zaintzan dauden langileen artean ematen ari diren egoera, non beraien osasun eskubideak bermatzen ez diren. Eusko Jaurlaritzari eta aginte guztiei zera esan nahi dugu. Zaintzako langileentzat prebentzio neurriak beharrezko diren inbertsioak egin behar dira orain. Zaintzako langileak sekulako lana eta funtzioa egiten ari dira, eta beraiek osasuna galtzen badute, pertsona erabiltzaileak ere kutsatzeko arriskua ikaragarri igotzen da gaur egun ematen ari den bezala. Beraz, prebentzio neurriak zaintza langileentzako orain.